Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera, gaurkoan gurekin platoan izango ditugu Labetik Imanon Salinas eta bestalde Iruñanti Taurinatik Elena Fraile. Eta orain has gaitezen betiko edukiekin. Gaur 2022ko otsailaren 17 da, ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean, baina 1836 urtean, Gustavo Adolfo Becker idazle espainiarra jaio zen. Urte batzuk beranduago, 1963an, Michael Jordan saskibaloiko jokalaria jaio zen. Egun berean, baina 1959 urtean, Bartzelonan PSU alderdiko Partido Socialista Unificado de Cataluña edo Kataluniako Alderdi Sozialista Batua laukide fusilatu zituzten. Bukatzeko, gaur bezalako egun batean, baina 2006 urtean, Ryanair konpainiaren lehen hegaldia egin zen Gasteiz eta Londresen artean. Ikus ditzagun orain gaurko albisteen lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur otsailaren 17 da, osteguna, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Aroztegiko lanen hasiera legez kanpo utzi du Nafarroko auzitegiak, epai honek herritarrei eta baztango erakundei arrazoia ematen die. Patronalen blokeoaren eta Nafarroko gobernuaren pasibotasunaren aurrean ELAK, UGTek, LABek eta Komisiones Obrerasek mobilizazioekin jarraitzen dute Nafarroko egoitzetan lan baldintza duinak eta kalitatezko zerbitzua lortzeko. Gobernuko ordezkaritzaren aurrean egindako elkartaratzean, Elizak bere izenean jarritako ondasun guztiak berreskuratu ditzan eskatu diote Espainiako gobernuari. Nafarroko gobernuak parlamentuaren 2364 kontrol ekimen erantzun zituen 2021an eta exekutiboak kamaran aurkeztutako 10 lege proposamen onartu dira. Iruña erreferentea da Espainiako toki erakunden arteko nazioarteko lankidetzan eta aspaldidanik gainditzen du esparru horretara aurrekontuaren 0,7 bideratzeko helburua. Nafarroko gobernua baimena eman du lesio onkologikoen diagnostikoa eta patologia baskularren tratamentua hobetuko dituzten 3 ekipo berri erosteko. Gazteen artean ekonomia soziala zabaltzeko ekimena den Hasi Gazte martxan jarri da. Nafarroko gobernuak 1.900.000 euro inbertitu zituen publizitate instituzionalean 2021an. Mi Pamplona Favorita de Espazio desgaitasun intelektualaren inguruko elkartearen eta Cibibox markerren ikusentzunezko proiektua hortzegunean estrenatuko da. Otsailaren azken egunetan ospatuko dituzte Iruñako aldezarrean inauteriak, akabo mundua Carpe Diem da aurtengo gaia. Ados Teatroa eta Arteriak kultur erakundek Aporofobia Stop antzerki eta elkartasun proiektua aurkeztuko dute Paris 365ekin batera. Pasa gaitezen asteburu honetako agenda errepasatzera. Gaur, otsailaren 17 osteguna arratsaldeko 4:00 mozorraldia ipuin kontalaria Uharteko kulturretxean. Eta gaur ere bai, baina arratsaldeko 7:00 gazteen bertso saioa Katakraken. Bihar, otsailaren 18an ostirala arratsaldeko 7:00 Katakraken irakurle taldea bilduko da Silvia Federitzen kapitalismo eta emakumeen arteko indarkeria liburuari buruz hitz egiteko. Bestalde, arratsaldeko 8:00 elkartasun kontzertua Zentral Kafe Antzokian Zaporeak antolatuta. Ordu berdinan, baina Tarrebiako kulturretxean Korrontzi taldearen kontzertua eta bestalde arratsaldeko 8:00 ere Brigadeloko Roten Amairu Delio Krim eta la Inquisizionen kontzertuak Totem Aretoan. Ostiralarekin bukatzeko Utxun txalaparta taldearen eskutik ikuskizunan Noaingo kulturretxean. Otsailaren 19an larunbata bertso jasa bateko jolasa, 8 eta 12 urte bitarteko aurrentzako bertso tailerra goizeko 11etan Txantreako Salestarretan. Horretaz gain, Urko Paolazaren eskutik Infernuan lanean hitzaldia plazara gizarte zentro autogestionatuan.
Bestalde egun berdinean, baina arratsaldeko 5etan Atarrebiako kulturretxean Urrak eta lapurrak bigarren helburua parkea salbatzea aurrentzako zinea. Arratsaldeko 5etan ere, baina Barañaingo kulturretxean, kantu kolore Pedro Krokodiloa musikala ikusgai. Bukatzeko larunbatean arratsaldeko 8etan Untza eta Arroba Estesa Burlatako kulturretxeko antzokian. Agendarekin bukatzeko igandean otsailaren 20an Sarrigurengo Institutuko gimnasioan txusetatxu antzerkia ikusgai. Aztertu ditzagun orain gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Lerroburu nagusiak dioenez, Nafarroak 238 etxebizitza sozial geldiarazi ditu Iruñeko 6 auzotan. Honen azpian, argazki batek lagunduta, Pitansoko 12 marinel oraindik desagertuta daudela jakinarazi du egunkariak. Goiko aldera itzulita hori azpimarratutako lehenengo lerroburuak dioenez, Barandiaranen ondareak 50 urte bete ditu. Bigarrenak ordea horrela dio, Etxezarreta Olimpikoari omenaldia. Eta hirugarrenak horrela dio, Luarna Lubreren itzulera Iruñera. Bestalde, ostalaritzako langileen 140 kaldi baterako kontratua duela ohartarazi du egunkariak. Honen azpian, Patxi Bera herriaren defendatzaile izateko hautagaiaren aipua nabarmendu du eta horrela dio. Nire helburua zaintzea izango da inorratzean ez uzteko. Horretaz gain, egunkariak jakinarazi du, Zizur nagusiko 53 urteko bizilagun bat hil dela Labianon moto istripu batean. Kirolari dagokionez, hurrengo lerroburuak dio, Sadarrek 100% edukiera izan dezakela Villarrealaren aurka martxoaren 5ean. Bukatzeko egunkariak azpimarratu du, Karla Simonek Berlineileko urrezko hartza irabazi duela Alkarraz filmarekin. Orain Diario de Navarrara pasako gara. Egunkari honen lerroburu nagusiak dioenez, Nafarroan abenduan izandako uholdetan kaltetutako 6.000 pertsonek 60 milioi jasoko dituzte. Honen azpian argazki batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak, eskola konfinamenduak minimoan. Ondoan egunkariak gorriz nabarmendu du eskorga gidaria, mantenimendua eta ingeniaria enplegu bilatuenak direla. Goiko aldean azpimarratutako lerroburuetako lehendabizikoak dioenez, entzierro txikiaren itzulera eskatu dute. Bigarrenak horrela dio, Xabieradak murrizketaren batekin, eta bukatzeko hirugarren lerroburuak dioenez, Sadarren edukiera mugarik gabe martxotik aurrera. Gararekin jarraituko dugu orain. Azalaren lerroburu nagusiak dioenez, hainbat ertzain ikertzen ari dira 2 gazte eskuburduina jarrita jotzeagatik. Honen ondoan egunkariak azpimarratu du Sarek azkarragaren kriminalizazioa salatu duela hainbat hedabidetan. Hurrengo lerroburuak argazki batek lagunduta dio Parisek Maliko irteera antolatu duela bere Afganistana saihesteko. Honen azpian egunkariak nabarmendu du sorginargien izan eta Babilonia gaurkortua dakartzala Irigoienek. Honen ondoan Isa López Arostegiren aipua nabarmendu du Garak eta horrela dio. Valentzian inork ez digu kopa irabaztea eskatzen, baina bai ahalik eta gehien lehiatzea. Berria egunkaria aztertuko dugu orain. Lerroburu nagusiak dioenez, Europa Batasuneko justiziak egokitzat jo du Polonia eta Hungariari funtsak ukatzeko bidea. Goiko aldean eskuineko izkinean egunkariak urdinez azpimarratu du 45 milioi txerto aurten Afrikara bidali dituenak halako 2 zaborrera botako dituela Europar Batasunak otsailean. Beherago argazki batek lagunduta eta urdinez azpimarratuta ere horrela dio lerroburuak, Irigoien barneko kezkak azaltzen. Bestalde, gazteen erdiek inoiz aposturik ez dutela egiten, baina 4 aritu zela iaz jokoan Euskal Autonomi Erkidegoan ohartarazi du berriak. Honen ondoko lerroburuak dioenez, PSN ados jarri ezinik
EH Bildu eta Geroa Bairekin hitzarmen ekonomikoari buruz. Azpian egunkariak Artur Mas, Kataluniako Generalitateko presidente ohiaren aipuan nabarmendu du eta horrela dio. Oso zatituta dago politika, zinez zaila da lidergo sendoak sortzea. Bestalde berriak jakinarazi du Gomazko balek eragindako kalteaz, txosten bat aurkeztu dutela debeka ditzaten. Bukatzeko horrela dio beltzez azpimarratutako azkeneko lerroburuak. Irudiek hitzek bezain beste balio dutenean. Euskal Herria Irratia bukatzeko lerroburu nagusia Julio Villanueva AHT gelditu Nafarroa plataformako kidearen aipua da eta horrela dio. AHTaren mitoa ere itxi behar dugu, trena gelditzea posible da. Bestalde, Zahar-Egoitzetako sindikatu nagusiek greba eginen dutela otsailaren 23an nabarmendu du Euskal Herria Irratiak. Eta bukatzeko Navarra Sumak 238 etxebizitza sozialen eraikuntza proiektuak geldirik daukala azpimarratu du. Aztertu dezagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena. Gaur argitzera egingo du, hegoaldean egun eguzkitsua izango da, soilik goi-hodei batzuekin. Iparraldean ordea eguna hodei ugarirekin hasiko dugu eta baliteke ipar-ekialdean noizbehinka euri apur bat egitea. Gerora arratsaldean jasotzera egingo du eta zeruan nahiko garbi geratuko da egunaren amaieran. Temperaturak goranzko bidean jarraituko du eta beroenek 15 gradu zentigraduren langa gaindituko dute leku gehienetan. Arratsaldetik aurrera ziertzo ahultzen joango da Ebro ibarrean, gainerako lekuetan haizea aldakor eta suabe ibiliko da, baina goizean hego ukitua izango du. Ostiralean fronte batek aldaketa ekarriko digu arratsaldean, baina hori baino lehen goiza eguzkitsua izango da denean eta temperatura maksimoek 15 gradu zentigraduren muga gaindituko dute. Arratsaldean fronteak Euskal Herria zeharkatuko du eta horrekin batera haizeak ipar-mendebaldera egingo du zakarrantzean, zerua lainotu egingo da eta ipar isurialdean eta mendebaldean eta euritara joko du. Gainera nabarmen freskatuko du eta elur-kota gauean 1100 eta 1200 metro ingurura jaitsiko da. Ekialdean eta Nafarroa hegoaldean egunaren amaierara arte ez dute aldaketa nabarituko. Gaurkoan, Saloako platora Labetik Imanol Salinas etorri da gurekin hitz egitera. Kaixo, zer moduz? Oso ongi. Ongi? Ongi, bai. Bueno, Imanol, konta iguzu, Labetik Iruñerriko institutuen garbiketa enpresetan iruzurra dagoela salatu duzue, eta mobilizaziorako deialdia egin duzue, zergatik? Zergatik, bueno, abenduan ikusi genuen Iruñeko udaletxea onartu zuela diru partida bat, garbiketa bereziak egiteko ikastetxe publikotan, ez? Bai, abenduan eta gero urtarrilean baita ere, ez? Orduan hori atentzioa deitu zigun, zehati, hiru edo lau urtero ateratzen dira pliego batzuk, subasta batean, non hartzen da zelanak egin behar dituzten enpresak, zenbat denbora, zenbat ordu egin behar duten, ez? Garbiketak eta bar. Eta, pliego hau bukatu aurretik ikusten dugu diru partida berezi bat ematen dela, ez? Orduan atentzioa deitzen digu, noski jarri ginen, bagenekien, hau da susmo orokor bat, ez? Baina, bazpa jarri ginen harremanetan langileekin ikastetxe, galdetzen aber nola zen posible, ez? Enpresak garbiketa berezi batzuk egin behar dituztena, alako diru partida bat jasotzea, galdetu genuen, garbiketa berezi horiek egiten ari ziren edo ez, ziur egoteko, ez? Jaso genuen, garbiketa berezi hauek ez zirela aspaldi ez zirela egiten, ez? Eta, hori, esan beharra dago, Iruñeko udaletxea garbitzen dutela enpresa ezberdinak direla, Acciona, Distribisual, Lacera, eta zaintzen dira. Ikastetxe publikoa garbitzen duten enpresa. Esan beharra dago, enpresa hauetako bat ere ez duela egiten pliegoetan markatzen duena eta hartu zuen konpromezua, ez? Ez hori bakarrik,
oso larria da ez egitea, baina are larriago udaletxea bitan ordaintzea egin ez duten lan batengatik, ez? Orduan, bueno, hau ja esan genuen ezin zela horrela jarraitu eta salaketa bat jarri genuen udaletxe aurrean. Baina berez, zer gertatzen da diru horrekin edo zer eragiten du horrek enpresa hori diru hori ematea eta gero benetan lan horiek ez egitea? Oso ohikoa da eta urtetan ikusi dugu, enpresak subasta bat egiten dute, hartzen dute kontratu hori, eta derrigortutak daude egitera, ez dakit, pentsa, 1000 ordu, ez? Noski, badago azpi kontraten sistema hau da subasta sistema bat, ez? Enpresak beraien artean lehiatzen dute, baino nor merkeago jartzeko kontratua, eta zertatzen da, gero, beraiek mozkin gehiago izateko ez dituzte betetzen esan duten ordu guzti horiek, ez? Adibidez, zuzara garbitzaile bat, bajan bidaltzen dizu medikua, eta enpresak ez zaitu ordaintzen, enpresak administraziotik diru bat jasotzen du zuk egunero lan egiteagatik, baina ez zaitu ordaintzen, ez duzu lan hori egiten, eta enpresak berantzat poltsikoratzen du diru hau, ez? Bueno, hau gertatzen zen Iruñeko udaletxean, Iruñeko udaletxea orain dela urte batzuk jarri zuen martxan fitxaje sistema bat, porque eske iruzurra zen oso agerikoa, ez? Baina garbiketa berezi hauek, limpiezas generales deitzen dienak, albo batera geratu ziren, ez? Eta, kristalak zeuden oso zikin, lurrak ikastetxe publikatutako lurrak garbitu gabe, fregatu, pulitu gabe, ez? Garbitu bai, porque garbitzailea fregono pasatzen dute, baina garbiketa bereziak ez dute pulitzen, eta orduan zer ekartzen du hori, peoientzat lan gehiago, ez? Peon espezializados ez dira pasatzen, peoientzat gelditzen da lan hori, lan karga handiagoa da. Hori iruzurra da, berez, lan hori ez egitea da kriston iruzurra, jendeak ikus dezake nolako zikinkeria dago kristaletan eta dago ikastetxe publikoetan, baina, karo, nola egoera insosteniblea zen, ez? Baina udaletxeak ordaintzen du 80.000 euro garbiketa hauek egiteko. Beraz, iruzurra da, bikoitza ez dute lanik egin, ez dute egin beharreko lana egin, gehi gainera partida berezi bat oraingoan bai egin behar duten derrigortutak dauden lan hori egiteko, ez? Orduan, karo, gu esan dugu, on utzaino, zergatik. Orain arte pasa dute 3 urte egin beharreko lan horiek egin gabe, 3 urte non peoiak, ez? Garbitzaile, ohikoa garbitzaileak, batzutan egin behar izan dute lan hori eta da kategoria handiago batena, ez zaie rekonozitu ez plusak, ez kategoria, ez deus, ez? Lankarga handiagoa izan dute, ez egin behar zuten beraien lanak gehiago kobratu gabe, esaten ziten pasamendik handik, bale. Hori, eta ez hori bakarrik, baizik eta 2011an egon ziren eta ez dugu ahazten Barzinak egin zituen rekorteak, murrizketak egin zituen, orduak murriztu zitzaien ikastetxe guztietako langilei eta murrizketa horiek ez dira bueltatu. Ez diete berriz ere krisia pasatzen, baina jardunaldiak ez dira bueltatu. Ikastetxeak ez dira txikitu, baizik eta dute zabalera berdina, gero orain dela, baina 10 urte lan gehiago egiten dute, jardunaldi txikiagoarekin, eta orduan esan dugu, on utzaino. Hau da, kriston iruzurra, hemen arduradunak daude, gu salaketa jarri dugu Iruñeko udaletxean eta eskatu dugu isuna jartzea enpresa guzti hauei, gehi baita ere hurrengo lizitazioetan puntuazio gutxiago jasotzea eta Oso ongi. Oso ongi nik uste oso argi utzi duzula zer aldarrikatzen duzuen eta ze egoeraren aurrean daudenez ikastetxeetako garbiketa enpresak, baina nire galdera da otsailaren 22an, 22ako egin duzuen mobilizazio dei aurrengo asterako. Egun horretan, ze babes mota espero duzu edo zer espero duzu gertatzea egun horretan? Gu salaketa jarri genuenetik, bizitatzen egon gara langileak, bizitatzen noski informatzen, begira ze salaketa jarri dugun, hau da egoera, tal,
Karo, kezka bat zegoen plantillatan, kezka bat zeuden kokoteraino, ja egoera honekin, ez? Eta, bueno, begira, salaketa hau jarri dugu, gonbidatu ditugu konzentrazio udaletxe aurrean, konzentrazio batera, ez? Non, aukera izango dugu, salatzeko iruzur hau, ez? Gu nolabait esan dugu, aipatu ditudan enpresa guzti hauek, Iruñeko dirua garbitzen dutela eta ez ikastetxe publikatako kristalak, ez? Orduan, maila erantzule egiten dugu egoera honetaz, ez? Eta, salaketa eramango dugu, beraien aurreran zeati badago Komisión Ciudadana, bai? Gai hau landu da Komisión Ciudadanean. Gu salaketa jarri genuen eta gero eskatu genuen parte hartzea Komisión Ciudadana, bale? Hori eskaera egin genien alderdi politiko ezberdinei, eta ez gaituzte gonbidatu momentuz, bale? Orduan momentuz erantzuna zein izan da? Bai, orain arte egon dira bi karril esan daiteken bezala, bale? Gu jarri genuen salaketa bat legeak esartzen digun lekuan, salaketa ondorio penalak izan dezaketenak, ez? Edo ondorio administratiboak, baina zigorra hechos consumados, ez? Eta gero badago beste alderdi politiko bat, kasu honetan oposiziokoa PSN, egin ziola Maiari edo Sesmari, uste dut, Iruñeko zinegotzi bat, Ariako zinegotziari, egin zion eskaria, diru guzti hauek, partida hauek, enpresa hauek, bueltatzea, bueltatzea, baina da, gure irakurketaren arabera, da eskari bat gehiago politikoa, ez da inbeste eskaera material bat ondorio zehatzak ekar ditzatekenak, ez? Orduan, gure salaketa bai jarri genuen legeak markatzen duen espazioan, eta erantzuna jasotzen ez badugu, ondorio zigorra hauek sartzen ez badira, beste bide batzuk jorratuko dugu. Hori, eta gero sindikatu bat garen enean, ekintza sindikala dela gure esparrua, ez da inbeste legala, baizik eta ekintza sindikala, ez? Langileak informatu, egoera azaldu, mobilizatu, presio hori egin. Argi dago ondo azaldu diguzulako zer eskatzen duzuen, baina zer espero duzue gertatzea hilabete hauetan zehar? Badago eztabaida, fondoko eztabaida bat honen inguruan, bale? Gu ikastetxe publikoetako salaketa egin dugu, aurretik beste batzuk egin ditugu baita ere, hemen kriston eztabaida dago, zati hau kontrolatu behar dutenak, esan beharra dago, administrazio publikoa baditula filtro batzuk hau gerta ez dadin, enpresa bakoitza pasa behar ditu faktura batzuk eta detaiatu behar du zelanak egin dituen. Filtro horiek ez dute funtzionatzen. Gu hori aurretik ja ikusi dugu, beste udaletxeko beste aria batzutan. Eztabaida pertsonala izan dugu teknikariekin eta holan, eta esan digute beraiek ezin dutela lankarga hori kontrolatu, ez dago modurik, ez dago tal. Gu zuzenean joan gara ekintza sindikalaren bidez enpresetara eta esan diegu iruzurra egiten dutela eta onartu digute eta kontratu batzuk handitu dira. Argi dago eta gu ikusi dugu, por los hechos, ikusi dugu iruzur hori existitzen dela eta sistemak ez duela funtzionatzen. Kasu hontan, Iruñeko udaletxeko aparato legala, esaten dute, justifikatuta dagoela diru partida hauek, zati bai egon zen sententzia bat zaintzen enpresak irabazi zion Iruñeko udalari margoketa batzuen harira, egon ziren margoketa batzuk ikastetxe batean, Iruñeko teknikari batek deitu zuen enpresa eta esan zion, zatozte eta garbitu margoketa horiek. Egia da, hori dela eskari berezi bat, ez da ohiko garbiketa bat, ez da urtean bitan edo hirutan egin beharreko garbiketa bat, da zerbait eskari berezi bat eta faktura berezi batekin. Horri helduta, Iruñeko teknikariek esan zuten, orain garbiketa berezi bakoitza ordainduko dugu, eta ez badugu dirurik ez da egiten. Guk honen aurrean esaten dugu, egon zaite 3 urte garbiketa bereziak egin gabe, eta orain sententzia hau atera dela hala ere, nahazten ari direla gauza. Gauza bat da, lurra pulitu eta kristala garbitu hori egin behar dela, zea denbora batetik behin, bai edo bai, eta beste gauza bat da, margoketa batzuk edo ez dakiz, istripu berezi bat, ez? Orduan, okertutak daude, eta gu horren aurrean jo behar dugu, beharrezkoa den istentzia guztietara eztabaida hori irabazi arte. Eta ikusten ari zarete kasuak oihartzuna hartu duela eta Iruñerriko jendeak
badakila edo ezagutzen duela zer gertatzen ari den edo kontra? Bueno, Iruñeko jendeak ez dakit, ikastetxetako langileak bai. Bai, ni, bueno, denbora bat daramagu bizitak egiten, delegatuak eta bar, eta egia da, pasagaren enean, atzo bertan, ja, hitz egiten batekin besteakin, esaten ziaten, bai, jarraitu dugu eztabaida guztia, jakitun dira. Arazoa ezagutzen zuten, porque beraiek dira sufritzen duten, lehenengo pertsona sufritzen dutenak, baina ja eztabaida guzti hau baita ere. Baina, eztabaida hau ez da bakarrik Iruñeko udaletxetara mugatzen, hemen ja oso agerikoa izan da, hemen Iruzurra izan da oso agerikoa, baina denbora daramagu salaketa hauek egiten administrazio guztian. Iaz bota genuen pankarta erraldoi bat Virgen de Camino ospitaletan baita ere, han egiten zen Iruzurra salatzen, mobilizazioak egin genituen sindikatu guztiak elkarrekin Virgen de Camino ospitalean Iruzurra honengatik, zati, bueno, han badago ISS enpresa garbiltzen duena eta COVID-aren movida guztiarekin sufritzen zuten iruzur hori ja estanda egin zuen, zati ez zituzten bajak ordezkatzen, oporrak ordezkatzen eta bar, orduan noski lankarra handitzen da eta gehiago COVID egoeran langileak tope jo zuten. Hor sindikatu guztiak elkartu ginen, bildu ginen ospitaletako zuzendaritzaekin eta holan, eta salaketa kanpaina bat egin zen. Arazoak mantentzen dira gaur egun, baita ere, jarraitzen dute ordezkatu gabe, eta gu labetik esaten duguna da dela arazo sistemiko bat. Administrazio publikoak subkontratatzen duenean zerbitzu bat, ateak irekitzen ditu, enpresa pribatu horiek nolabait trampa egitera diru mozkina handitzeko. Hori ikusi dugu hainbat enpresetan, ikusi genuen Mediterranea Catering ospitaletan, ikusi dugu hainbat enpresetan, eta subkontratazio sistema irauten duen bitartean, hor iruzurra egongo da. Gu esaten duguna da nolabait joan garela publifikazio batera, sistemaren publifikazio batera. Hemen badago mantra neoliberal bat esaten duena azpikontratazioa egiten duela efizienteagoa izatea zerbitzu bat, baina hori gezurra da eta ikusten dugu nola gezurra den. Bai egia da, hainbat udaletxetan sortu dela enpresa publikoak, garbiketak baita ere barnebiltzen dituztenak, lan baldintzak hobeagoak dira eta zerbitzuan agariago hobeagoa da baita ere. Eta honekin guztiarekin, Imanol, zuk ikusten duzu beharrezkoa eta garrantzitsua kalera ateratzea eta mobilizatzea? Hori beti. Azkenean gu ikasi duguna da ekintza sindikalaren bitartez dela emaitzak lortzen dutena. Virgen de Camino oso agerikoa izan zen. Salaketa, hainbat bilera eskatu, deus ez, mobilizazioetara jotzen duzunean, segituan hartzen dizute telefonoa, ditzen zaituzte, guazen esertzea, zerretatzen da hemen, pixka tristea da, edo ez, mobilizazioan bitarte eta borrokaren bitarte lortzen dira gauzak. Eta horren, elkarrizketa bukatzen joateko, Imanol, zeo zer gehitu nahi baldin baduzu, zure txanda. Deia egitera langileei parte hartzea mobilizazioetan, hori esan dudan bezala, borrokaren bitartez lortzen direlako emaitzak, eta gero, kasu honetan udaletxean dauden arduradun politikoiei esan gauzak aldatu behar direla, eta aldatu ezean, salaketa egongo dela. Hori, orain agerikoa izan da iruzurra, hor dago, ezin dute beste alde batera begiratu. Oso ongi, Imanol, eskerrik asko gurekin hitz egiteagatik eta hona etortzagatik guzti hau konpartitzea. Mi esker zuei hitza emateagatik. Oso ongi, eskerrik asko. Ikus ditzagun orain Iruñeko albisteak. Gaur, Zibibox Kondestablen 6:30 aurrera eta sarrera librearekin, udal gizarte etxeen sareko maker guneetan landutako proiektuetako baten inaugurazioa izango da. Mi Pamplona favorita hiriko hainbat tokitan filmatutako ikusentzunezko erreportajea da, eta bertan, Te Espazio adimen urritasuna duen elkarteko ikasle talde batek parte hartu du.
Lan honetan teknikarien eta protagonisten papera egiten dute eta hiriko tokirik gustukoenei buruzko ikuspegi pertsonala ematen dute. Makerguneak Zibibox zentroetako lanarloak dira eta informatikaren, irude inpresioen, musika edizioaren edo ezaugarri eta gai desberdinetako bideoen ekoizpenaren inguruko irakaskuntzak ematen dituzte. Bestalde, Iruñeko udalak hitzarmen bat sinatu du Txantreako merkatarien elkartearekin eta Corazones Happy elkartearekin auzoan lokal bat uzteko ekimen sozial eta ekintzaileak elkartzeko eta babesteko gune bat abian jartzeko. Hitzarmena sinatu dute Analizalde Gobernu Estrategikoko Merkataritzako eta Turismoko zinegotzi ordezkariak, Maria Concepción García Gómezek eta Vicente Javier Goñiz Ziordiak, bi elkarteetako presidenteak. Akordio honen bidez, udalak konpromiso hartzen du udal lokal bat uzteko Villafranca kaleko lehenengo zenbakian, coworking sozial auzolagune proiektua 5 urtez martxan barkatu jartzeko beste 5 urtez luza daitekena. Bukatzeko, Iruñeko udalaren egoitza elektronikoak 454.060 sarrera erregistratu zituen 2021ean, bide telematiko ze eskuragarri dauden izapide ugarietako bat egiteko. Zifra 2020koa baino 28,7 handiagoa da, orduan 454.884 sarrera erregistratu baitziren. Gehienak kontrolatutako eremuetara aldezarrera esateko, ibilgailu sartzeko baimenarekin lotuta zeuden, bai eta udal zerbitzuetan aldez aurreko hitzorduak eskatzarekin edo baliogabetzarekin ere. Gehien eskatzen diren 25 izapideek egoitza elektronikoan egindako eragiketen 184 hartzen dute. Zehazki 118.486 baimen erregistratu ziren ibilgailuen zirkulazioaren kontrolpeko eremuetan sartzeko alde zaharrean esaterako. Oraingoan, Saloako platora etorri zaizkigu Iruña Antitaurinatik Elena Fraile eta Xavier Bardet. Kaixo horiei? Kaixo. Ongi, bai. Bueno, Iruñeko Iruña Antitaurinatik salatzen duzue, hitzaldi taurinoak egin behar direla Nafarroako Unibertsitate Publikoan. Zer gertatzen ari da kontu honekin jarri guztu pixka testu inguruan? Bai, aste honetan izango dira hitzaldi taurino hauek Nafar Unibertsitate Publikoan. Orduan, guk dakigunez, hitzaldi hauek ematen dira 1989tik ona. Hitzaldi hauek tartekaturik izan dira, hau da, egiten dira urte bat bai, bestea ez. Orduan, gure ustez, Unibertsitate Publikoa ez da lekurik aproposena hitzaldi taurinoak emateko. Zen eta taurinoek badituzte beraien lekuak horrelako hitzaldiak emateko. Eta ez da unibertsitatea erabili behar holakoak egiteko. Zer defendatzen da hitzaldi taurino hauetan? Laburbilduz, animalienganako tratu txarrak eta krudeltasun itzela. Eta ez dago gauza handirik hitz egin behar, honen gainezka, ez? Batez ere, printzipioz hori da, tratu txarrak eta krudeltasun itzela. Orduan, zer erakutsi behar die Nafar Unibertsitateak ikasleei tratu txarrak eta bortizkeri itzela ongi egina dagola, hori ikasita joango dira ikasleak etxera? Orduan, gure ustez, guztiz ez da bidea ikasleak hori erakustea, ez? Orduan, hemendik aurrera egitekotan gehiago, hitzaldi gehiago egitekotan, unibertsitateak bi ikuspuntu ezberdin aipatu beharko zituen. Bata, taurinoen ikuspuntua eta bestalde antitaurinoen ikuspuntua. Honekin guztiarekin
eztabaida egin, ikasleei bi ikuspuntu hauek erakutsi, beraien iritzi propioa izan dezaten. Eta honekin guztiarekin eztabaidatu eta horrela ikasleek zeo zer ikasiko zuten. Orduan, gure ustez, eta ez da unibertsitatea bakarrik ikuspuntu bakarra emateko tokia. Eta, ez dakit erantzuna daukazuen edo ez, baina zein momentutan eta zeinek onartzen du hitzaldi mota hauek egitea Nafarroako Unibertsitate Publikoan, eta zuk aipatu duzuna bi aldeak erakustea ordez, zergatik uste duzu bakarrik alde bateko hitzaldiak egongo direla? Bueno, ez dira lehendabizikoak. Badira 12. Jardunaldiak, badaramatzate urteak egiten. Eta antolatzaileak dira, UPN-aren barruan, Unibertsitate Publikoaren barruan, badago, erdaraz aipatuko dut, Escuela Técnica Superior de Ingeniería Agronómica y Biociencias. Hor barruan formalki izen orokorra da, jardunaldien izen orokorra da, zezenketarako zezenak eta tauromakia. Formalki oinarritzen da teorikoki abeltzaintzan, eta horrek izango luke zerikusi zuzena institutu edo eskola teknika honekin, baina gero ikusiko dugunez, batez ere gero benetan egitarauan agertzen dena eta aurkezpenean agertzen dena, jardunaldien egitarauan, tratatuko da askoz ere gehiago tauromakia abeltzaintza baino. Eta horregatik ematen diogu kritika, ez da abeltzaintzan zentratzen baizik eta tauromakian. Eta tauromakian, Helenak esan duen bezala, oso ikuspuntu zalearekin. Hauek dire zezenketa zaleak. Eta orduan uste dugun momentu honetan unibertsitate batean eta publikoan askoz ere gutxiago ezin da olako gaia horrela ukitu, bakarrik ikuspuntu batekin eta gizartean askoz ere eztabaida zabalagoa dago eta unibertsitatean oso ongi aipatu duzu. Hor ikasteko ez da doktrina bat entzun behar, baizik eta eztabaidak, ikerketak, ez dakiz zer. Ze gutxiago ezin zaio eskatu unibertsitate bati. Eta horretaz gain, bihar Nafarroako Unibertsitate Publikora joango diren hizlarien aipu batzuk nabarmendu zenituzten zuek bidalitako prentsa oharra salaketan ez. Aipu horiek, zuek aipatutakoak edo nabarmendutakoak, oinarri zientifikorik aldaukate, iritzi soiak dira, zergatik nabarmendu dituzu aipu horiek? Hitzaldi hauetan, hainbat esaldi botatzen dira, mundialak. Nik aipatzekotan bi esango nituzke. Bata bada, Fernando Kuadrik hizlariak esandakoa, adibidez, zezenak minik ez duela sentitzen. Eta are gehiago, badirudi gustokoa jasotzen dituen labankada horiek guztiak gustokoak dituela, Orduan, bestalde guztiz kontrakoa esaten dute Abadma albaitariek. Abadma bada albaitarien elkartea. Eta hauen artean badago Jose Enrique Zaldibarrek albaitariak esaten duena zezenak sufrimentu itzela sentitzen duela, min handia, jasanezina. Orduan, ezin dira olako esaldiak nola nahi bota, eta are gutxiago unibertsitate batean. Eta beste esalditxo bat aipatuko dut ere bai, Julio Fernández Sanz albaitariak esandakoa, akupuntura antzeko saio bat jasotzen du zezenak. Orduan, eta gainera, gustokoa duena olako akupuntura saioa, nik momentutxo batean aipatuko dut zenolako labankadak jasotzen dituen zezenak, zeren eta pertsona honen ustez adian oso labankada txikiak dira,
baina nik aipatuko ditut zenolakoak diren. Azteko divisa, 3 zentimetrotako labankada da. Siriak 4 zentimetrotako labankadak. 6 banderilla, hau guztiak 4 zentimetrotako labankadak. Espata, 88 zentimetrotako labankadak. Deskabelloa, bizkarrezurra mozten dio zezenari. Zastakaia edo puntilla Europa guztian dedikatua izan da. Zergatik, animaliari eragiten dion minagatik. Eta bukatzeko belarriak moztu. Honi guztiari akupuntura saioa deitzen dio, esaten dio, berak uste du honekin guztiarekin animaliak minik ez duela, nik uste edo burutik jota dago edo aurpegi handia du holako gauzak esateko. Zuek hori hizlari hauek eta hitzaldi hauek unibertsitatean emango dira salatzen duzue, eta zer mobilizazio motak egingo dituzu edo egiten ari zarete egun hauetan zehar? Ez, ihardunaldiekin nahi genuen, egin duguna da, hainbat egunkarietan, gutxienez Notiziasen eta Naizen agertu dira. Espero dezagun berrian ere agertzea, iritzi artikulu bat, zezenak unibertsitatean interroganten artean, ez? Nik gomendatzen dut irakurtzea, sarean ere hainbat tokietan agertzen da, Toros en la Universidad, ala zezenketak unibertsitatean. Eta merezi du, egin nahi genuen, ez gara zentratuko honetan. Gure kritika da, unibertsitateari esan, ze zabiltzate, holako istorioak montatzen, alde batekoak, oso zaleak gai eztabaidagarri honekin, besterik ez. Mobilizazioak egingo ditugu edo jarraituko dugu egiten zezenketak direla eta hemen batez ere hemen Iruñean gaudela, hori San Ferminei begira eta horrela, ez? Zuentzako garrantzitsua da salatzea eta erakustea zuen desadostasuna eta bestalde kontu honekin, unibertsitateak zeo zer erantzun du edo momentuz? Ez, argitaratu berria da, ez dakit Herenegun agertu zen Naizen, Notiziasen hori astelenean, uste dut, oso berria da, ez dakit erantzuna izango dugun, ala ez, gustatuko litzaiguke UBNA barruan eta eskola honen barruan ere, sortaraztea eztabaidatxo bat, zer den orokorrean, baino gai honi begira zer den unibertsitatearen papera. Nora kudeatzen den hori, eta ikasleak, gazteak, edo gazteek ongi ikasteko eta bar, zenolako erak erabili beharko nola esaten da, duten, batez ere hor, holako hitzaldi magistralak edo gehiago ikertu eta eztabaidatu, Hori, ikusiko dugu, gustatuko litzaiguke, eztabaida publikoa edukitzea horri buruz, azken finean horretarako gaude. Tauramakearen debateak azken urteetan oihartzun handia izaten ari da, ez? Eta urte hauetan zehar, egoera modu batean edo beste aldatu da, edo zer balantze mota egiten diozu azkeneko urtei gai honi lotuta? Hainbat inkesta egin dira, momentu honetan inkesta guztiak datuak ez ditut, baina bai aipatzen alditut adibidez, Nafarroan egindakoa, Elektromaniak egindako inkestan, honek esaten du 151 pertsonek debekatuko zituzten zezenketak. Animaliek jasotzen duten sufrimenduagatik, noski. Eta gero, Espainiar estatuan, BBVak egindako inkestan, honek aipatzen du, 90% zezenen, eizako eta zirkoetan erabiltzen diren animaliak ez zituztela ez direla erabili behar, honen kontra daude. Orduan, argi dago
zezenketak, nobilladak, bezerradak eta hau guztia beherakada handia izan dutela. Zergatik, jendeak ikuskizun hauek ikustera ez doalako. Eta, jende gazteak hor zer pentsatzen du, honelako ikuskizunetan animaliak erabiltzen badira sufrimendu handia erabiltzeko, ez daude ados, gaizki ikusten dute olako ikuskizunak, ez? Eta gainera, Europa osoan ere olako ikuskizunak gaizki ikusiak daude. Orduan, argi dago, olako saioak gero eta beherakada handia izan dutela eta jendea ez dago olakoak joatera ikusteko prest. Lehen galditu diguzu, hemengo artikulu honetan iritziak agertzen diren ala datoak eta bar, ez? Denetarik agertzen da, baina datu oso zuzena, lehenak botatakoa oso argia da, zenolako, bi inkesta horietan, baina Espainiako kultura eta kirol ministeritzak, egin omen zuen ikerketa bat edo estudio bat, 2007 eta 2019 urteen tarte horretan, ez? Eta hor, bereiek esandakoa, zezenketen jeitsiera izan zen 164%. Orduan, kristona, jeitsi da, eta zergatik, nik uste dut, gero eta gehiago jendeak eta gaztek eta bar, ez dugula onartzen, olako sufrimendu, ez dakit, doaineko, ez? Eta gozatu besteen sufrimenduarekin, gero eta garbiago ikusten da, ez dela divertitzeko modu hoberena, ez? Eta orduan, argi dago, nik uste dut nahiko potoloa dela datoa. 164 behera, hori, ez da edozen gauza. Ez du lehen aipatu bezala, Iruñan oraindik entzierroak eta zezenketak San Ferminetan oraindik egiten dira. Badirudi pandemiaren ondoren aurten berriro egingo dira San Ferminak, ez? Orduan ez duek hilabete hauetan zehar, Iruña antitaurina, zertan dago oraintxe bertan ez pixkat San Ferminetara begira. Zer eginen dugu, ez? Badirudi aurrera daztela ez aurtengo San Ferminak, hilabete gutxi geratzen dira. Orduan Iruña antitaurina hori zertan dago oraintxe bertan edo ze helburu ditu hilabete hauetarako San Ferminak baino lehenago eta aldarrikapenak eta. Jarraituko dugu lanean hildo berdinetik, ez? Batez ere, eztabaidak bultzatu, jendea kontzientzia dezan, festa giroa eta animalienganako tratu txarrak eskutik ezin direla joan, eta Iruñan erreflexio sakona egin behar da. Zenolako festa ereduak nahi ditugu. Jarraitu nahi dugu honelako ereduarekin, tratu txarrekin, nik uste dut guztion artean pentsatu behar dugula eta erreflexio handia egin gai honi buruz, ez? Gero bestalde ere, gure asmoa da, peinetako kideei ere erreflexioa dezaten eta eztabaida izaten beraien elkarteetan honi buruz. Ea jarraitu nahi duten honelako festa ereduarekin, ez? Non tratu txarrak hor dauden, naiz eta zezen plazara joan, zezenari ez begiratu, edo merendatzen egon, edo farrezka, edo kantatzen egon. Baina egia da, hor zezen plazan gertatzen dana, sarraski itxela dela, ez? Orduan, honelako festa eredua mantendu nahi dute. Orduan, ikusi beharko da, ez? Pentsatu beharko dugu zer egin. Gero bestalde, saiatuko gara ere, onuren gomendioak zabaltzen. Hau da, onuk zer esaten du.
Aurrak, badakigu aurrak zezen plazetara sartzen direla. Eta honuk esaten diguna, aurrak baztertu behar ditugula zezen plazetik, zergatik. Hor maltratu handia dagoelako eta aurrak baztertu behar ditugu honelako tratu txarretik, ez? Orduan, pentsa dezagun eta kontuan izan dezagun honuk gomendatzen diguna, ez? Bai, zazpi, ez? Egin behar dugu. Egiten dugu, hasi ginen duela 3-4 urte edo 5. Uztailaren 7an, arratsaldeko 7etan, egiten dugu kale-gira hori, Alde Zaharretik. Eta hori mantenduko dugu, gero eta arrakasta gehiago dauka, musikakin eta mugitzen gara, San Ferminetan musika entzuten denean, ez da zaila jendea biltzea, baina benetan biltzen da jendea, hor banatzen ditugu paperak, esplikatuz zer garen eta zergatik egiten dugun, eta hori mantenduko dugu, San Ferminak baldin badaude, 7 hori eginen dugu. Hori jendeari eskatzen diogu agertzea, Uztailaren 7an, arratsaldeko 7etan, bertan egon, normalean hasten gara Nabarrerian, Batzuri plazan bukatzeko, edo, Oso ongi. Eta, Elena eta Xabier, elkarrizketa bukatzen joateko, zer gehiago gehitu nahi baldin baduzue, orain zuen txanda. Nik esango nuke, nire ustez Iruña ez da taurinoa, Iruña San Fermin zalea da, gure ohiturak maitatzen ditugu, baina ongi eginak daudenak. Eta gaizki eginak daudenak aldatu beharko dira. Eta Iruñakoak hain ausartak balin bagara egunero entzierroan, zezenen aurrean korrika egiteko, ausartak ere izan behar dugu, honelako ekitaldiak aldatzeko, ez? Orduan batez hori, Iruña San Fermin zalea da, baina ez taurinoa. Orduan, eskerrik asko biei, hemen bukatzen dugu elkarrizketa, eskerrik asko biei etortzeagatik eta gurekin informazio guzti hau partekatzeagatik ere bai. Mila esker. Zuei. Bai, erarte. Bale, gero arte. Hau izan da guztiak gaurkoz, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.